Kaixo, webgune bat sortzeko modurik errezena site bat egitea da. Siteak egiten dira Driveen bidez. Klikatu berria, gehiago eta hemen dago Google Site. Lehenengo pausoa izendatu zure site berria. Bigarrena, aldatu diseinua. Gustatzen zaizu hau? Aldatu nahi baduzu, klikatu gaiak eta hemen diseinu desberdinak dituzu. Hau aukeratuko dugu, baina atzeko irudia ez zaigu gustatzen. Nola aldatu? Sakatu aldatu irudia eta igo daukazun irudi bat edo hautatu beste bat. Tipografia aldatu nahi baduzu ere, aukera daukazu. Sakatu letraren estiloan eta hiru hauek dituzu. Lehenengo orriko goiburuaren tamaina aldatzeko, goiburuan sakatu eta jarri oso txikia, ertaina, handiago edo azala bezala. Kontuan hartu, hau zure siteko lehenengo orria dela. Orain arte gure webguneak bakarrik orri hau dauka. Azpiorri gehiago gehitzeko, zoaz orriak atalera eta hemen gehitu beste azpiorri bat. Adibidez, teoria eta ariketak. Orain gure webguneak hiru orri ditu Orri nagusia, teoria eta ariketak. Orri batean azpiorriak gehitzeko oso erraza da. Orriak atalean gaude, hiru puntu daude hemen, sakatu eta gehitu mendeko orria. Nabigazioa ikusteko, izan dezakezu edo hemen goiko lerro honetan, edo ezkerrean nola aldatzen da? Sakatu hemen eta alboko nabigazioa hautatu. Orain hemen klikatzean irekitzen da nabigazioa albo batean. Behin eginda webgunea, hurrengo pausoa da publikatzea. Argitaratu botoian sakatu, hau izango da zure helbidea, orain da momentua aldatzeko edo uzteko dagoen bezala, eta begiratu hemen, nortzuk ikusiko dute zure webgunea? Zure eskolakoek bakarrik? Edo hemen argitaratuta nortzuk ikusiko dute? Edo nork? Eskolakoek? Edo pertsona jakin batzuek? Aukeratu nahi duzuna. Eta bigarren pausoa, zuk bakarrik editatuko duzu webgune hau? Edo mintegiko edo etapako webgunea izango denez beste irakasle batzuk ere edita dezakete. Nahi baduzu, aldatu baimenak hemendik. Gogoratu, lehenengo lerroa da partekatzeko eta laguntzeko editatzen, eta bigarren lerroa da publikatzean jakiteko nortzuk ikusiko duten. Behin eginda, sakatu hemen eta publikatu. Kontuz, orain zure webguneko URL-a, helbidea, ez da hemen agertzen dena. Hau da editatzailearentzako helbidea. Jakiteko zein den webgune honen helbidea, behin argitaratuta, triangelu bat agertzen da, sakatu triangeluan eta ikusi argitaratutako webgunea. Hau da URL-a. Hobe esanda, orri nagusiko URL-a, helbidea, hau da, hemen dagoena. Eta bukatzeko, damutzen bazara, kentzeko internetetik, sakatu triangeluan eta desargitaratu. Eta berriro kudeatzeko nork edita dezake edo nork ikus dezake webgune hau, klikatu hemen eta hemendik kudeatu baimenak. Webgunea egina dago, orain falta zaigu betetzea, baina hori beste tutorial batean. Eskerrik asko, agur!.